Lan kontratua, bi lagunen arteko hitzarmena da. Hauexek dira, hitzarmen hori sinatzen dutenak. Alde batean, langilea dago. Bere egin beharra, lan egitea da, laneko segurtasunari eta garbitasunari buruzko araudia errespetatuz, eta bere lanaren emaitza eta produkziora zuzentzen duen ekimenarena emanez. Beste aldean, enpresa burua dago. Berak jasotzen ditu langilearen emaitzak, berak erabakitzen du nola ekoiztu behar den, eta horren ordainetan soldata bat ematen dio langileari. Bere esku dago, bere aginduak betetzen ez dituena zigortzea ere. Langile izateko, hainbat baldintza bete behar dira. Besteak beste, adinez nagusi izatea, hau da, 18 urte baino gehiago izatea edo 16 eta 18 urte bitartekoa izanez gero, gurasoen onespena izatea. Enpresa buruarentzat ez da baldintza berezerik aipatzen, izan ere, ordezkari baten bitartez ere kontrata baitezake. Lan kontratuak bi aldeen onespena eskatzen du. Kontrako kasuan, lan kontratuak ez du baliorik izango. Lan kontratuak hitzezkoak naiz idatzizkoak izan daitezke, baina aldeetako batek hala agintzen badu, idatziz egin beharko dira eta lan bulegoan erroldatu. Kontratu bereziekin ere modu berean jokatu behar da. Talde kontratuekin, epe mugatuko kontratuekin, praktika kontratuekin eta abar. Legediak epe mugarik gabeko kontratuen alde jokatzen du. Horixe baita eredu orokorra. Gainera, legeak artikulu baten bidez, kontratu ororen epea mugagabetzat hartzen du. Kontratua berezia balitz, bere baldintzak argiro eta idatziz agertu behar dira kontratuan bertan. Soldata, beste batentzat diharduen langile batek bere lanagatik jasotzen duena da. Lanbide arteko gutxieneko soldata, gobernuak ezartzen du. Inorke luke kopuru hori baino gutxiago jaso behar. Soldata kalkulatzeko sortzapenak, hau da, langileari dagokion diru guztia, eta kendurak, hau da, langileari dagokionetik kentzen zaizkionak izango ditugu kontuan. Has gaitezen sortzapenen atalarekin. Sortzapenen barruan, lehenengo denbora unitateko ordaina den oinarrizko soldata daukagu. Ondoren, antzinatasunagatiko soldata osagarriak daude. Jarraian, aparteko pagak, produkzioagatiko obariak eta lanpostuaren osagarriak. Horiei guztiei hitzarmen kolektiboan jasotzen direnak gehituko dizkiegu. Ikus dezagun orain kenduren atala. Kenduren barruan kokatuko ditugu pertsona fisikoen errentaren gaineko zerga, gizarte segurantzari eman beharreko kopurua eta langabeziari eta lanbide heziketari aurre egiteko kentzen dutena. Langileak hilabetea bukatzean jasoko duen likidoa kalkulatzeko sortzapenak ataleko elementuen batuketaren emaitzari, kendurak ataleko elementuen batuketaren emaitza kendu baino ez diogu egin behar.
Lanerako ezintasunak, dela istripu bategatik, dela eritasun bategatik, kontratuaren aldi baterako haustea suposatzen du. Gauza bera gertatzen da, utxegitea soldadutzagatik naiz kargu publiko bat bete behar izateagatik bada. Langilearen eszedentziak edo lan utzialdiak ere, kontratuaren aldi baterako haustea suposatzen du. Lan kontratua, enpresa buruaren aginduz bukatzen bada, kaleratzea deitzen da, eta bi eratakoa izan daiteke. Izan daiteke desegokia. Enpresa buruak ez baditu bere arrazoiak frogatzen. Ondorioz, langilea berriro hartu beharko du, edo kalteak ordaindu beharko dizkio. Langileak bere egin beharrak ez dituela behar bezala bete frogatzen badu, egokia izango da. Kasu honetan, langileak ez dauka kalte ordainekiko eskubiderik. Lan kontratua langileak eteten badu, lan ustea deritzo. Lan kontratua ezintasunagatik, norbere gain ez dauden arrazoiengatik edota heriotzagatik ere bukatutzat ematen da. Gaur egun lan kontratuaren garrantzia gutxitu eginda nabarmen eta aldiz hitzarmen kolektiboaren indarra gero eta handiagoa da. Batez ere lan baldintzak erregulatzeko instrumentu gisa.